Egun handizuela pilotatzaleok Tolosako Beotibar pilotalekutik. Tolosako inauteriak direla eta ona etorri da gaur A2 pilotaren binakako txapelketa, lehen da biziko mailakoa eta promozio mailakoa ere bai. Eta hemen jokatuko dira maila bakoitzari dagozkion partidak lehen da bizi, promozio mailan Ireide Iriartek eta Janire Sotilek jokatuko dute. La Madrid Perez bikotean aurka, baina atzo iragarri genizuen legez. La Madrid Perez bikotean bada aldaketa bat, aurrelaria Malen La Madrid Dimozarra ez da jokatzeko moduan izango, eta badirudi txapelketa guztirako ere lanak izango ote dituen errekuperatzeko hanpatuta dauka eskumuturretako bat eta zail izango duantza eskumutur arazoei buelta ematea eta erabat errekuperatzea ondoko txapelketetarako eta beraz gaur ez ezik jokatzeko moduan espalitz falta zaizkien partidetan Maria Crespo Kortestarrak hartuko luke bere lekua eta gaur atzelaria atzo ez bezala titularra izango da Alejandra Perez, Errioxarra Santo Domingo de la Calzadakoa. Eta zortxe aldaketa eta gaurko jaialdirako ez ezik baita falta zaizkien partidetarako ere kontuan hartu beharrekoa eta ondoren bigarren partida maila nagusikoa izango da eta bertan atzo Agoitzen garaipena lortu zuten Jere Iturriagak eta Ane Mendiburuk jokatuko dute puntu premian diren eta urdinez jardungo duten Natale Aranbururen eta Maite Ruiz de Larra Mendimujikaren aurka. Badakizuen ez asteko gorrari izaten hau guretzat edo pilotarentzat, aste azkenean inork jaso nahiko eluken berria iritsi zitzaigun Erietxetik, Naroa Etxekoloneak hilabete batzuen ostean asa duen eritasuna gainditu ezinik pausatu zen eta atzo gogoan izan genuen, minutuko isiunea gorde zen bere omenez eta gaur ere gauza bera egin nahian gabiltza eta jaialdi hasi aurretik hemendik gutxira beste minutuko isilunea gordeko dugu, jaialdi honetan parte hartuko duten pilotari guztiekin eta baita A2 pilotaren beste zenbait ordezkarirekin ere, denak atzo bezala kantxaren erdira plazaratuko dira. Klubetzako sortzaietako baten, Naroa Elizalde Etxekolonearen omenezko isilune hortara. Eta esteko horrekin hasiko gara une batetik bestera. Bai. Egunon guztioi, aste honetan dakizuen ez A2 pilotak berri lazgarri bat izan du, Naroa Etxekolonea pilotari eta klubaren sortzaietako batek utzi gintuen asteazken goizaldean eta bere omenez minutuko isilunea gorde nahiko genuke jaialdiari hasiera eman aurretik.
Eta hasi aurretik beste ohar bat eman beharrean ere bagara, jakingo zenutenez bihar Zumarragan iragarrita zegoen beste jaialdi bat, baina bertan bera uztea erabaki dugu, beraz bihar ez da Zumarragan jaialdirik izango, eta aurrerantzean izango da jaialdiaren data berria zein izango den ikusgai komunikabideetan eta sare sozialetan. Minutuko isilunea gordeta hastear da gaurko promozio mailako partida. Bertan Iriarte Sotil eta La Madrid Perez bikoteak ikusiko ditugu. Bikote urdinean aldaketa bat izango da, baina esan bezala Crespo ariko delako Malen La Madrid titularraren tokian bere eskumuturreko arazoak tarteko. Gaurko partida garrantzitsua da bi bikoteentzat, atzo galtzetik datoz Crespo eta Perez. Atzo izatez Malen Aiesak jokatu zuen berekin, eta gaur ere Alejandrak berak, atzelari titularrak, ez du Malenekin jokatuko, Maria Cresporekin baizik, eta aurkariak ere puntu beharrean dira, oraindik sailkapena erabakita dagoela esatea ez da beharrezkoa, baina gauzak oso zail izan ditzakete gaur garaipena lortzen ez duten gaurrera egiteko. Ea bada, zer ematen digun gaurko promozio mailako partidak. Maria Cresporen sakearekin eman zaio hasiera partidari, gorputzera gainera etorri zaio Janireri eta beteluarrak eramaterik ez du izan. Bat eta huts beraz, Crespo eta Perez aurretik. Ezkerra esatera du bere bigarren sakea, atzo atzelari lanetan aritu zen, baina gaur aurrelari lanetan jardutea egokitu zaio, eta beste sake bat erantzunik gabe geratu dena. Pilotaka bakarraren ondorioz, bi tantoak urdin izan dira. Ezkerrera hau ere, Janire gueltatu eta beraz lehendabiziko pilotea ikusiko dugu bitartitik atzera. Agintzen hasi da Alejandra, Janirek eraman, eta orain Alejandra sartuko da bien tartera. Iraidek eutxi, ezkerren sartu da Maria eta txokoan bertan utzi du pareta biak bat egiten duten koskan jota, eta hor ezker zeharra irekitzen hasi nahian izango zen seguruenik Iriarte, baina txapazpira joan zaio. Hirugarren tantoa beraz, Crespo eta Perez entzat. Laugarren tantoa jokoan eta atzelarien arteko piloteoa ikusgai uneotan. Alejandra dator aurreraka, pilota gaiztoa zen baina jaso. Iraide pipareta ez hainbeste zabaleratua, prestegoen Maria eta hanketara gainera jokatu dio. Iraidek eskuin ez eutxi, eta gero Alejandrak luze eta atze aldera Janirek eraman. Bientzako pilota egokia izan ziteke, baina azkenean Mariak berak jotzea erabaki du, bien tartera Iriartek, txokoan barrena luze ipini du pilota Mariak, Janirek eutxi. Alejandrak dejada zabalean, Iraidek jaso. Crespo aukera izan dezake orain, honek ere txokoan utzi du pilota luze xamar, baina iristeko denborarik gaztio eman. Janire Sotili lau eta huts, laugarren tantoa segidan. Crespok eta Perezek lortu dute. Eta sake hau laburregia, lautik irura. Erranditu behar dute saketik pilotariek, baina kasu honetan pilotaka da horrek ez du pasa beharko zuken arrastoa gainditu. 2 eta 3 laurden inguruan geratu da, eta beraz bat ere pilotakaderik jo beharrik gabe lehendabizikoa lortu dute Iriartek eta Sotilek, 1 eta 4. Eta orain beste pilota baten bila jo dute
Jon Uria epailearen saskira, gaur hemen bera hariko da jaialdiko bi partidak zuzentzen. Hautatu dute beren gustuko pilota Zunbildarrak eta Beteluarrak. Eta badator, sake ateratzera Ireide Iriarte. Alejandrak eutxi, eta gero Janireri gainera etorri zaion azkenean nahi bezain ondo jotzerik ez du izan, gainera etorri izanagatik. Baina piloteoak jokoan jarraitzen du. Pilota baztertu ezkerparetara Alejandrak, Janirek eutxi eta gero hanketara jokatu dio Crespok abiadurarekin, horri ere ongi erantzun dio, Ireide gorantxe izango du aukera, txokoan utzi du. Alejandra iritsi eta pilota atzealdean jarri. Janirek eraman. Kantxaren erdialdera, altuera erdikoarekin. Alejandrak, Ireide sartuko da berriz ere. Txokoan utzi du pilota, Mariak ireki, hanketara, eutxi. Iriartek, Zabalera Alejandrak, barruan da pilota eta kontrakantxatik biltzeaz talan erraza izaten. Eskuak ez oinak bertan zeuzkala. Atzeraka etorri da, baina azkenean biltzeko beste indarrez dio eman, alakoak beti izaten dira gaiztoak lekua ez delako jotzeko onena izaten. Eta horren ondorioz Ireide pilotari erantzun ezinik eratu da eta sarraskia handiagoa izan aurretik, Janiren aitak, Ireideren eta alabaren beraren botileroak partida etetea erabaki du. Patxada eskatzen ari zaie aulkitik bi pilotariei eta nik uste horixe beharko dutela, bost eta bat gauzak oso jarri dira urdinen aldeko eta ez dute nahiko. Tantoen arteko diferentzia gora joan dadin, horrexetarako eskatu baitu etenaldia botilero lanetan diarduenak. Ireideri ari zaio orain aginduak ematen, zuti arazi ditu aulkitik pilotariak, Jon Uria, Gipuzkoako Pilota Federazioko epaileak eta badatoz beraz berriz ere laurak kantxara jokoari berrekiteko asmoarekin. Maria Crespok aterako du ondorengo sakea. Zabaletik abiatu da eta ezkerratzate da du kantxaren erdialdera, ere gainera etorri zaio Janireri baina jaso. Eta ezkerreratu gainera. Eta Alejandrak eusterik ez dio izan pilota horri, 2 eta 5. Tantoa pilota baztertzearen bidetik lortu dute gorriek eta horrein zalantza egiten ari dira zein pilotarekin segi erabaki nahian, baina azkenean Ireidek berak hartu du erantzukizuna eta pilota horrekin berarekin jarraitzea deliberatu dute. Epaileari ez baitiote beste pilotarik eskatu tantoa egin eta gero. Hau ere sake laburra, baina baita laburregia ere azpitik sakatu nahi izan dio Alejandrari, etzen asmo txarra, baina hiruko arrastoa pasatzea gauza beharra da. Tantoak jokoan jarri dezan eta ez du gainditu. Hirua Ireideren azkenengo pilotakadek. 6 eta 2 beraz, markagailuan. Eta beste piloteo bat ikusgai atzelariak lanean tantoaren azken zati honetan eta Janire eta Maria eta Ireide berriz ikusle soile zertarako aukerarik ez baitzaile etorri. Oraintxe sartu da Ireide, baina ez du eskuarekin egin duen keinuak abierazi digunez eskuan pilota behar bezala sartu eta gero zabalean dejada dotoria egin du Alejandrak. Lehen partidaren hasieran piloteoan zebiltzala alakoxe beste bat egin du eta orain ere jokaldi molde beraren aldeko autua egitea erabaki du eta bikain atera zaio aurrekoak tantoa bukatzeko, dejadaren bidez tantoa bukatzeko aukerarik eman ezpadio ere, oso dejadagile ona da eta urrundik atzetik sartu hori da alako jokaldietarako eta zenbaitetan eraginkortasuna ere badu. Azken honetan
izan duen moduan. Beste tanto bat jokoan, atzelariak lanean, eta aurrelariak ikusle soil. Maria sartuko da ezkerrez atzeraka etorrita, gainera ere bazkorkio, baina jaso azkenerako txokoan barrena luze Ireidek, eta atzera Alejandrak. Janirek berak ere luze jarri du, eta pilota ezkerreratu gainera, eta ikain erantzun dio azkenengo lauzar arte, aprobetxatu guran Alejandrak pilotaka da horri. Txokoan barrena luze utzi du Mariak, Janirek eutxi, aurrera etorri da Alejandra, berriz ere deja da, lehengoa zabalean, oraingoa txokoan izan da, txokora baita Mariak berak ere, Ireidek eutxi, Bipar eta Mariak asko zabaleratuko da, baina jasotzeko denbora eman dio. Garaiz abiatu baita Ireide Iriarteri, Janirek atzera, karga badarama, baina bikain eutxi dio. Pilotak adari Alejandrak, txokoan laburrutzi, Janirek, Mariak jaso Bipar eta are doiagoa eta abiadura handiagoa zeramana Ireidek, eta horren bidetik lortu dute azkenerako tantoa. Sotilek eta biek, 3 eta 7, eta berriz ere pilota berarekin jarraitzea erabaki dute. Kantxan den honekin gustura hariko diren seinale izango da unoski. Atera duzakea Ireide Iriarte, geizto doakio Alejandrari, eta azkenean erantzunik gabe geratu da. Ireidek saketik lortutako lehen da biziko tantoa izan da hau. Gorriei laugarren eman diena, 4 eta 7 beraz. Hortxe izan duzue. Errepikatuta, Ireideren azkenengo sake baztertu hau ikusteko aukera. Eta beraz, berriz ere sakera badator, Zumbileakoa. Hau ere gaizto, laburrago, baina oso gaitz hau ere. Eta azkenean erantzunik gabe, sakatzaile ona da, eta saketik arteragoko partidetan min egin izan die, min handia egin gainera aurkariei, eta gaur ere horixe bera egiten ahaleginduko zaie, eta hasieratik horretantxe buru belarri hasi da. Saketik bigarren tantoa izan da. 5 eta 7 hau markagailura igo arazi duena. Erdi-erdikoa orain, Alejandrak eutxi, eta Janirek atzera, luze, 5 eta 4 denetik aurrera etorri da, pauso pare bat edo, Errioxarra gero Ireideko aztartu, Alejandrak eutxi, beste dejada bat Ireidek abiatu da Maria eta eraman, eta horrez gain baita kendu ere. Honi eutxi dio Janirek, baina kanpoan izan da, 8 eta 5. Beste tanto bat lortu dute gorriek. Zabal-zabaletik dator Crespo sakera. Atera du. Janirek bueltatu, oso gaitza izanagatik. Hanketara ireki dio pilota Crespo Ireideri, eta Zumbildarrak ezin izan dio harraposturik eman. 9 eta 6, 9 eta 5 barka. Eta jokaldiekin eta pilota azpitik eta abiadura handia daramala ibilizkero ikusten da hemen min egin diezaieketela aurkariei, Mariak eta Alejandrak, Errioxarrak eutxi hoi dio pilotari, eta Crespok ere sake onak ateratzen ditu azkenengo hau izan den bezala, eta alde horretatik min ere egin diezaieketen nola jokaldietan ala sakeak ateratzerako sasoian. 10 eta 5.
Iraide sartuko da orain jokoan, ezkertzearra ona da, abiadura badarama, kontragantxetik eskuinez bildu Crespo, gero txokoan barrena luze utzi du Iriartek, eta atzera Perezek. Luze, Janire Sotilek. Alejandrak eutxi doi iritsi da pilota frontisera. Bertan utzi du Iraidek eta gero bikainirek du Mariak, Iraidek eutxi eta hau zaila izango da jasotzeko. Baina iaiaren faltan geratu da, boleat sartu da pilota nola edo ala eramateko kontrakantxatik frontisaren barne aldera etorrita Iraide eta boleaz sartu den hartan askorik ez zaio falta izan, kolpea tiratze utxagatik bakarrik meritu aitortu behar zaio, abiadura handian zioalako pilota, baina ezin izan du 11 eta 5 eta bigarren alde izakarri ditu botilleroak aurkira Alaba Janire eta Alabaren bikotekide Iraide Iriarte. Esan dugu, partida hau sailkapenerako garrantzitsua dela, bi bikoteak ez daude inondik inora egoera berean. Iraidek berak gaur 8 seguran aipatu zigun, behar bada gaur garaipena lortzera behartuta zeudela, txapelketan aukerekin jarraitzeko atzo ibili ginen, sailkamenari zegozkion kontuak errepasatzen eta konturatu ginen, ez dela ala, ez dagoela guztiz erabakita. Horrentxe sartuko dugu eta azkar bada errepasa dezagun. Momentu batean, Gomezek eta Sagartubik atzoko puntua lortuta eta biren faltan 3 dituzte, eta beraz puntu kopuru bera eta partida kopuru bera jokatuta Insaustik eta Bertizek. Bakarra dute Iraidek eta Sotilek eta Lamadrizek eta Perezek, tanto alde kaskarragoa gaur urdinez ari direnek eta beraz gaurko puntua garrantzitsua da. Bi partida besterik ez zaizkie geratzen bikote bi hauei eta atzo halako kontuak sailkapenari zegozkionak aipatzen ari ginela, konturatu ginen oraindik ez dagoela bikoteetako bat bera ere aukerari gabe, baina gaur galtzen duenarentzat amildegi handia izan daiteke ondorengo partidan, oso tanto kopuru txikien utzi beharko lituzketelako aurkariak batetik eta gainerakoak ere 3rekin direnez guztia galtzera behartuko lituzketelako aurkariak eta zeinen sendo aritu diren ikusita ez dirudi gauza erraza. Gomezek eta Sagardubik eta Intxaustik eta Bertizek falta dituzten partidak galtzea gertaliteke, hori ukaezina da, pilotan 22 tanto egin arte partidak ez baitira akitzen, baina gauzak ez dira behar bada bikote bi hauen bikote bi hauentzat oso lagungarri, baina kantxara gaur irabazteko gogoz eta grinatxu etorri dira eta horretan ari dira saiatu puntu garrantzitsu bat lortu nahian. 6 eta 9 markagailuan, kantxaren erdialdera egin du dejada Iraidek urdinenez gorrien 6. tanto honetan, eta hor eramaterazio ala irriste egin du Mariak eta azkenean belaunarekin lurrean bertan jo du, baina ez du aparteko ezer eta partidan arazorik gabe jarraitzen du aurrera eta orain 6. egitearekin batera tanto sortatxo bat egin ote dezaketen Malerrekarrak eta Larraundarrak, Iriartek eta Sotilek gain zuzen ere. Txokoan utzi du pilota mozketa baten bidez Iraidek, oraingoan zabalean dejada egin nahi izan du, baina ez zaio nahiko zuken bezain doitua atera. Bipar eta Crespok barruan da pilota, kontrakantxatik bildu Iraidek eta hanketara. Mariak eutxi eta gero Janirek atzera, orain hasi dira agintzen nola aurrean ala atzean gorriak, txokoan utzi du pilota indar handiarekin punpagoran Iraidek eta lortu dute tantoa, baina tanto honek berak erakutsi digu Lamadrid Perez edota gaur jokoan ari den Maria Crespo Alejandra Perez bikoteak gogorra dela oso eta lan handia ematen dietela aurkariei tantoa sartu nahi baldin badiete, beste pilotakada bat gehiago jotzera behartzen dituzte gehienetan aurkariak eta azken tanto hau izan da horren froga. Nagusitasunera bateko garbia bukaerar arte ezin izan dute erdietxi Iraidek eta Janirek eta hala ere orduan ere
behartuagatik ere, behartuta egon diren arren jarraitu dute pilotan, eta pilota bizteiki gaitzoiek eraman dituzte. Azkenean txokoan Iraidek utzi duen horri erantzunik ezin izan diote eman, baina 7 eta 12 eta partida zertxo bait aldatu da. Gorriak nagusi direlako jokoan eta baita partidan sartzen hasi direlako ere, eta halako sentsazio izan da beti izaten da. Errazago jokatzea, behar bada egoera buruan izateak ere ez du mailarik onena ematen lagunduko. Gaurko puntua lehen aipatu dugu, oso garrantzitsua dela, garrantzitsua baino gehiago ere bai premiazkoa aukerekin jarraitu nahi baldin badute. Eta horrek tentsioak askatzen eta lasai jokatzen ez du utziko, baina orain Iraidek diardu lauretan ondoen, kantxaren erdialdetik zabalera dejada dotore bat egin du, doi hau ere, eta bikaina izan da, eta azkenerako ez aurkari batak ez besteak erantzuterik ez diote izan Ñako horri. Zortzi eta 12 markagailuan, dejadaz Iraidek egindako 3. tantoa izan da, aurretiaz ere eginak zituen bi, bata Punpagonan eta bestea partidaren hasieran okerrezpan naiz zabalaldean egina, eta orain sakeari erantzuna zein da geratu da Alejandra, hementxe duzu errepikatuta azkenengo tantoa. Gainera ere zertxo baiz etorri zaio, baina eustera joan da, eta eustera joateaz landa kentzera ere joan zaio, Iraideri sartzeko aukera kentzera ere joan zaio, eta arrotu nahi horretan, pilotari gehiegi eman nahi horretan, behar baino askoz ere gehiago loratu du, eta goiko goltsoira alde egin dio azkenean bere kolpaketak Alejandra Perez Erriotxarrari. Txokoan utzi du, kantxaren erdialdean utzi du Iraidek pilota, eta hor akaso pasatzeko toki askori gabe geratu da Maria, baina eramaterik ez du izan azkenean 10 eta 12, eta dejadarekin gaur eraginkortasun handi ari da izaten Iraideren jokoa, lau baditu ala eginak, eta partida goitik behera erabat aldatu da. Partidaren lehendabiziko zati luzean Crespok eta Perezek agindu duten markagailuan ez ezik baita jokoan ere, eta orain Iraide Iriarteren jokaldi sorta, dejada sorta horri esker, partida gorrien aldera etorri da, oraindik berdintzerik ez dute lortu, baina hankapuntak da zapaltzen ari zaizkie arerioei, eta Maria Crespo deserosoago dabil aurreko kuadroetan, hasierako sendotasun hori plazaratu ezinik edo, eta Perezek ere defentsa lan egiten diardu, baina orain nik uste lehengo jokaldiek eman dioten konfiantza zela medio herriz ere dejada egitera ausartu dela urrun xamarretik, kontrakantxara joan zaio baina Iraide Iriarteri, eta 13. lortu dute Crespok eta Alejandra Perezek. Atzelariak piloteoan, eta pilota da luze, eta elkarri gaizto jartzen. Txokoan utzi du Maria, gorrazkenean txoste egin dio pilotak Iraideri, eta botea gorantz bezala altxa da, horrek ez dio bat ere lagundu eramaterako garaian, eta azkenean erantzunik gabe geratu da. Hortxe duzu aurrelari ezkerraren jokaldia, erba ez dugu edarki antzeman errepikapenean, baina botea ez da bat ere parte honekoa izan. 14 eta 10, beste tanto bat urdinentzat eta beste sake gaizto bat. Segidan Mariak Janireri utzi eta jokaldia ordainetan zabalaldetik Iraidek. Alejandra sartuko da, eta honek ere arrotu egin du pilota hirutik lauter ingurura. Ezkerpareta jo izanak indar zartxo bait kendu dio pilotari, eta orain berriz ere atzera, eta ezkerrera jaso
Krespokireki, baina Txapazpira joan zaio. Kantxaren erdialdetik gurpila emana izan dio. Indarrez bideratu du pilota, baina Txapazpian geratu da azkenerako 11 eta 14 eta berriz ere aukera izango dute. Hemendik aitzina gorriek tanto sorta bat egin eta berriz ere markagailuan are gehiago hurbiltzeko 11 eta 14 lehen bi tantora ere jarri dira. 12 eta 10, gero 13garrena egin diete, baina Mariak eta Alejandrak eta orain 3 tantora jarririk berriz ere izango dute abagunea, tantoa egiteko sake gaiztoa Ireidek eta ezin izan dio erantzunik eman Alejandra Perezek. 12 eta 14 lehengo egoera berera ekarri dute partida, lehen 12 eta 10 jarri direla aipatu berri dizuegu eta orain ere 2 tantora jarri dira 12 eta 14ko emaitza delarik markagailuan. Sakez ere pilota aski baztertzen ari da ezker paretara Ireide eta saketik bertatik ere sarreran eta partida hasi bezen pronto esana dugun moduan eraginkortasun handia du hau ere azpitik eta ezker paretara emaitza berbera eta erantzuna ere berbera. Saialdia bai, baina lorpenik ez kolpea joagatik ere. 13 eta 14 eta diferentzia lehen izan dutena baino are laburragoa izan da eta behar bada hain gainera etortzeak eta Ireide hain ongi sakatzen ari izateak zalantzak ere eragin izango dizkio bikote urdinari. Ez dut uste orain hasieran erakutsi duten sendontasunarekin bezain lasai egongo direnik eta tanto egin ezkero akaso beste zerbait egiten ere aslitezke, ez da horretarako lizentziarik eman nahian Alejandra atzetik aurrera etorri da eta pilota garbi-garbia geratu zaio zer nahi egiteko. Eskuan bikain sartu du eta atzetik aurrera bideratu du bostet erdi ingurura. Zaman diaztuen pilotaka da horrexek eta azkenean Janire Sotil sakeari pilotaka da luze zartako horri, pilotaka da luze horri erantzun ezinik geratu da. 13 eta 15, Alejandra atzean egindako lehen da biziko tantoa izan da horixe, orotara egin duen bigarrena, lehendik ere dejadaz egina baitu beste tanto polit bat. 15 eta 13, aldea lehen izan dutenera ekarri ahal izan dute urdinek eta orain abantaiari eusten dioten eta are gehiago zabaltzen duten edo berriz ere tanto biko zulotik batekora etor daitezkeen Iriarte eta Sotil ikustezagun eta ikusteaz gainera kontatu ere egingo dugu. Tanto honek zer eman behar duen. Atzelariak piloteoan lauterditik aurrera etorri da pare bat pauso Alejandra eta pilota jo Janirek lauterditik laura laburrago, baina ezker pareta bilatu nahian eta bilatzeaz gainera aurkitu ere egin du. Honetan ez bezala kantxaren erdialdetik sartuko da Alejandra kantxaren erdialdetik toki berera. Baita Janirek berak ere, luze Alejandrak lau anoinak dituela, are luzeago eta altuera handixeagoarekin Janirek pilota jaitsi Alejandrak, txokoan barrena luze ipini Iriartek, Perezek eutxi eta Iriarte bere tokitik aterarazi, hor txost egin dio pilotak Alejandrari eta azkenean berriz ere parte honeko botea izan eztenaren bidez tantoa gorriak lortu dute lehen pilotalekuaren beraren ezaugarriak direla eta izan duten jukutria hori urdinen aldeko gertatu da eta beraz baldintzak berak dakarren ondorio gisa gorrien kontra eta orain alderantzizkatu da xanpona eta gorrien pilotaka da on batek, baina pilotalekuaren ezaugarriek bat ere lagundu gabe mesedea gorriek lortu dute eta kaltea urdinentzat, Cresponentzat eta Perezentzat izan da. Eta berriz ere tanto bakarrera jarri dira aurkarien gandik, Iriarte eta Janire Sotil. Jokaldia ona da, honetan ere txost egin arazti dio pilotak Mariari, baina botea hobea izan denez jaso eta gero Janireri gora joan zaio, ematera joan da, baina azkenean goiko koltsoiraino, goiko lastairaraino ere joan zaio pilota 16 eta 14.
erdi-erdiko sakea, baina indarrandian eta gainera bideratu nahi izango ziona Mariak Janireri, eta atzelariak orain piloteoan. Piloteo garbi eta klasikoan. Iraide sartu da Janireri laguntzearren. Zabalera Alejandrak. Frontisaren erdialdera Janirek, ezkertzearra zabaldu Crespok, eta gero txokoan utzi du dejada Iriartek, eta egin duen keinuarengatik esango nuke nahita jokaldi horixe bera bilatzera joan dela. Zabalera joan da zenbait pauso emanez, eta gero hortxe egin du jokaldi bene-benetan ederra. 15 eta 16. Dejadaz orotara 6 tanto bukatu ditu, sakera etortzen ari den aurrelari Zunbildar honek. Sake gaiztoa, pasada, hiruko arrastotik antza denez, berriz ere txokoan barrena indartxu, Alejandrak jaso, baina aukera garbia bueltan ez da usartu lehen bezala jokaldia egitera, eta gero Alejandrak eutxi, atzeratu eta kendu. Janireri gainera etorri zaio, baina ekarri. Txokoan barrena luze paratu du pilota Mariak, Iraide geutxi, Ormabikoa Kortestarrak, jokaldia pilota moztearen bidez bien tartera Iraidek, eta azkenean ez batarentzat eta ez da bestearentzat ere, biak elkarri begira geratu zaizkie, eta nik uste Mariak pentsatu duela behar bada Alejandrarentzat pilota hobea izan zitekeela, baina baita gauza bera Alejandrak ere Mariarentzat jasotzeko modukoa irudituko zitzaiola edo, eta azkenean bien tartera bideratzen diren horiek askotan edo beste eman aldizten baitetan ere aipatu dugun bezala, zalantza eragile onak izan daitezke jokaldiaren beraren bidetik zalantzak aurkariei pizteko, eta azkenean helburua behar bezala ongiska lortu dute Iriartek eta Sotilek. Bueno, Iriartek berak jo baitu eta berak egin ahal izan baitu tantoa. Hobe esan da, akats txikia zuzen dute, eta partidan lehen da biziko aldiz atxeden setera etorri dira urdinak, azkenengo bolada luzean joko eraginkorragoa eta hobeari dira plazaratzen eta erakusten Iraide eta Janire, eta horrek lehen esan dizuegun bezala zalantzak sortu izango dizkio bikote urdinari, Crespo Perez bikoteari, eta hori dela eta lehen ez dute partida eten nahi izan, zalantza egin dute behar bada aulkitik ere entzun diogu gorrien botileroari etenaldia akaso eskatuko zutela, zalantza egin dutela, orduan ez dute eskatu, amasainako berdinketa markagailura igoarazi dutenean, bai, hemen partida hasieratik ona asko aldatu da, eta gehiago alda ez dadin nahiko dute hemendik aurrera Mariak eta Alejandrak, eta horregatik izango dira joanak lehenago amasainako berdinketa ezartzearekin batera, atxeden setera. Beste tanto bat jokoan da, Mariak txokoan bertan utzi du, baina luze eta indarrandiarekin baita laburrago, baina Mariak bestain gaizto Iraidek ere orain ere ezkerrean sartu, Alejandrak eutxi, eta Iraidek jokaldia Mariak eraman, oraintxe izango du aukera Crespok ireki, Iriartek bildu, eta Perezek atzera. Sotilek jaso, Iraidek ipareta oso zabaleratua bildu eta jokaldia ordainetan txoste ginarazi dio gainera, baina eskua bigarren botea egin ostean sartu dio pilotak da horri Iraidek, eta jakinaren gainean izan da konturatu da Jon Uria, eta ez dakit horren minik hartu duen lurrean pilota jasozera joan denean, ez du ez errantza denez, aurkariek, Mariek eta Alejandrak lagundu diote Iraideri zutitzen, orain eskuin askua Bizkarraldera eraman du, behar bada kolperen bat hartuko zuen, baina ez dut uste partida bukatu arte jokatu ezin da egongo denik. Jarri da sakeari erantzuteko gertu eta ez du ezer. Agitan ez behar bada partida bukatu ostean berritu dakioke mina, hotzean beti errazago
antzematen antzeman baitaiteke hartutako kolpearen ondorio ez oso ona makurra eta behar bada gero ere berrituko zaio gaur ez bada bihar seguruenik. 17-16 tantoa egitea lortu dut etenalditik bueltan Crespok eta Perezek eta orain eurak ari dira jokoan nagusi izaten. Lurrean geratu behar izan du kantxaren erdialdean Iraidek Janirek pilota jotzeko tokia izan zezan, oraingoan zabaldu baina gehiegi zeina pilotaka da kontra kantxara aldegin baitio. Iraide arteri errepikapenak erakutsiko digun moduan hortxe joan zaio konto aldera Zunbildarrari 17-16-tik 18-16-kora ere etorri dira Crespo eta Perez eta garaipena lautantora besterik ez dute. Janirek eraman, aukera garbi aurrealdean, honek ere ezker zeharranketara, eraman Iraidek eta kontrakantxetik berriz ere aurrera etorri ibilian, hau gehiegi loratua aurrez Iriarteri pasazaion gauza bera, gertatu zaio orain Maria Crespori ere, ez zen aukera txarra, kantxaren erdialdetik, edo txoko aldetik, baina erdialderantz etorrita, edo etortzen hasia zela, jo du eta indar handia eman dio, indarraz gain altuera ere bazera eman, frontisardikoa izan baita pilota zabaldura eta azkenean barruan baino kanpoan izan da, abiadurak beragatik baino gehiago frontisean hartu duen abiaduraren ondorioz. 17-18 eta aukera badute orain berriz ere lehen egindakoa egiteko. Alejandrak eusterik ez dio izan eta lortu dute berriz ere partida ekarri eta berdintzea 18 honetan, hor ikusiko duzue. Alejandrak ez, hor berriz ere jokaldi alegina izan da. Maria Cresporena lehengoaren antzeko ezkertzearra pilota zabaltzea egin nahi izan du, baina hau oso azpitik sartu du eskuan eta azpitiko posturako horietan ez dira. Altuera handirik gabe joanak gainean izan hori eta kasu honetan horitxe bera pasazaio aurrelari Nafarrari, aurrelari Kortestarrari. Aurretik jartzeko aukera bikote biek, Iraidek eraso eta baita aurkariei ozkaideko aukera ere 19 eta 18 partidan estreñako aldiz. Oraintxe jarri dira aurretik markagailuan partidaren amaieran. Eta une erabaki horrean beraz, Iriarte eta Sotil eta hemendik aurrera bide beretik jarraitu nahi izango dute. Puntu batekin dira bi bikoteak atzokoa Agoitzen galduta etorri dira Aiesa eta Crespo, La Madrid Perez bikote titularra izatez eta aurreko asteetan ere Iraidek eta Sotilek ez dute itxura txarrik eman. Puntu batekin dira, gorriz ari direnak ere eta galdu dutenetan ere puntu gutxigatik, tanto gutxigatik galdu dute. Puntu aldeari begiratuta emaitzak ez dira kaskarrak izan noski, baina hemen tanteo ona lortzeak ez du ziurtatzen finalerako txartela. Puntuak lortzeak eta puntuekin batera ondoriozta ditzak egun garaipenek ematen dute horretarako aukera sari handi hura eta zabal-zabalik da azken unen arte partida eta alaxe izango da, 3 tanto besterik ez, bikote gareileak egin beharrekoak, atzetik geratuko denak ere horren beste falta ditu eta ja bada zer gertatzen den ondorengo tantonetan azkenengo pilota hori gehiagitxo harrotu du Janire Sotilek eta beraz hori izan da beteluko atzelariak galdu bigarren pilota. Iriartek moztu, Crespo eutsi eta gero Sotilek frontis erdiko pilota baina gainera bideratu nahi izango ziona gertu zegoen baina Alejandra Perez eta horrek ez ustean harrapatu Santo Domingo dela Calzadako atzelaria. Zabal-zabaletik sartuko da Crespo atzera, ezkerrera horre Janirek zabalaldea zaindu zazan eskatu dio.
Iraideri, baina azkenean ezkerrera eta atzealdera luze kargatu du jokoa. Mariak berriz ere sartzeko aukera izan zezakeen, baina ez zaio azkenean aukera garbirik ere etorri. Eta orain atzelariak, Perez eta Sotil, piloteo klasikoan, zein gaienduko, nor baino nor gehiago. Lautarditik Alejandra aurrera etorrita azkenean Iraide sartuko da jokoan, Bipareta kantxaren erdialdera. Ezker zeharra Mariak kanpoan izan dela begitan du zaio Iraideri, eta ea bada hemen errepikapenak erakutsiko digu hori barruan izan denez. Zalantzazkoa dirudi, baina azkenean ertza jogabea izan dela ematen du alakoetan arrisku handia du Maria Crespok. Partida honetan bertan ere erakutsi izan digu. Erdialdean pilota garbiak uzten bazaizkio ezker zeharra egiteko ez duela birritan askotan pentsatzen, eta horixe bere egin du. Orain ere pilota gaiztoa jarri dio Janireri eta Beteluarrak ezin eraman. 21 eta 19 partida eten dute hirugarren aldiz Janirek eta Iraidek, Iriartek eta Sotilek, eta orain partidaren hasieran bezalako bilakaera hartu du azken zatiak. 19 arte utzi diete, 19 eta 18 ere izan dira aurretik Iriarte eta Sotil, baina gero bateko txapa besteko jokaldi eta oraingo pilota baztertua izan den 21. ondorioz tanto bakarrera dute garaipena aurrelari nafarrak eta atzelari Errioxarrak, eta behar bada esan dugu duela minutu zenbait lehentxeago Iriartek eta Sotilek galdu dituzten partidak ez dituztela desabantai handiarekin galdu. 20 bana berdinduta ere joan ziren txapelketaren estreinakoan, Olaberrian jokatu zuten partida hartan, eta Iriartek berak izan zuen partida bukatzeko eta horren bestez baita puntua lortzeko aukera garbi bat ere, baina jokaldia etzen barruan edo txapagainean izan, txapazpian edo eta kanpoan baizik, eta behar bada horren mamuak egoera horrek sorrarazitako mamuak ere etorri izango zaizkie burura, eta garai honean eten dute hirugarrenez partida Iriartek eta Sotilek, eta ea bada zer ematen duen. Ez da oso pilotaka da gozatu izan, ez du behar bezala jo Mariak, baina Bipareta barruan izan da eta kantxaren erdialdean abiatu ezin da geratu da Iriarte. Ikusi dugu abiatzen hasi dela, baina pilotariak baino azkarrago egin du bidea, eta bigarren boteak ematerako eta bigarren botea lurrean jotzerako bagenekien hori inorketzuela jaso ahal izango. 22 eta 19 sailkapenean puntu banarekin ziren bi bikotetako bakarra geratuko da. 5 jokatu eta puntu bakarra lortuta. Miarritzen izango dute azkena ondoko hilaren 22an edo 23an Iriartek eta Sotilek liderren kontra, Marta Gomezen eta Alize Sagarduiren kontra, eta beraz jokutri asko beharko lituzke gaurko bikote gorriak aurrerako izateko. Esana genuen gaurko Tolosako partidak behar bada finala finkatuta ere utze zezakeela, horretarako ez du balioko, baina arrisku handiegirik hartu gabe ausartuko naiz esatera bikote bat kanpoan uzteko beste laguntza emateko balio izan duela gaurko partida honek. 5 jokatu dituzte eta bakarraren faltan direnez puntu batekin aurrera egiteko aukerarik ez dute izango Iriartek eta Sotilek. 3 dituzte lidertza partekatuan, baina tanto aberatsaren alde handixeago horrekin diren bi bikoteek, Gomez Sagarduik eta Insausti Bertizek, eta beraz 3 dituztela laugarrena eta 5garrena lortzeko aukera ere badute Iriartek eta Sotilek hementxe sailkapena, baina gaurkoa eguneratu gabe esan dugu gaur 5garrena izan dutela Iriarte, Sotil eta La Madriz Perez bikoteek. 3. postutik 4garrenera egin dute gaurko bi galtzaiek, Iraidek eta Janirek. 5 jokatu eta beraz puntu bakarra besterik ez dute. Poltsikoratuta
hirugarren postura egin dute laugarrenetik La Madrizek eta Perezek, 5 jokatu eta 2 punturekin, eta 2 partida jokatzeke dituzte oraindik Gomez Sagardui eta Insausti Bertiz bikotek, eta beraz horrek esan nahi du, 2 bikote horiek laugarren eta 5. puntuak lortzeko aukera ere badutela ondoko partidetan. Gaur 8 ikusiko ditugu, okerrezpa naiz eta buruz ari naizenez behar bada katxe bat ere izan liteke Aizarna Zabalen, Gomez eta Sagardui, horri izango dute 5. jokatzeko aukera eta baita beraz 4. lortzeko aukera ere, eta partida horretan gertatzen denaren arabera, azkenengo partidarekin geraliteke guztiz erabakita finala. Gaurko bikote irabazleak, La Madrid Perez bikote titularrak 3. lortzeko aukera ere izango duelako. Alegia Insausti Bertiz bikotea den, bikoteak duen puntu kopuru berera iristeko aukera izango du, eta horrek are saltxe handiagoa jarriko dio, are gatz eta piper gehiago jarriko dio sailkapenari gaurko emaitzak. Esana genuen gaurkoaren arabera erabakitza edo finkatuta gerazitekeela finala, horretarako ez du balio izan, 4 bikoteetatik bat ere aurrerako abaguneri gabe uzteko bai, baina eta beraz jakin badakigu Iriarte Sotil bikoteak ez duela Iruñean ondoko hilaren 29. egunean jokatuko den finalean arizeko aukerarik izango, Miarritzeko azken partida irabazita ere, eta beraz finalerako txartela Gomez Sagardui, Insausti Bertiz eta La Madrid Perez bikoteen artean erabakiko dela, txapelketari falta zaizkion azken 3 partiden emaitzen ondorioz. Partidarekin bukatzeko sailkapena errepasatu dugu, hau izan bada ere gaurko eguneraketari gabe baiken nuen, baina promozio mailako lehiari dagozkion datuak eta bateko eta besteko kontua borobiltzeko estatistikak ere azkar errepasatuko ditugu. Ireidek egindako tando sorta handia izan du, berak egin du laukotean gehien 2 paretaz bat, Sakez 4, Dejada 6 eta 2 tartera eta moztuta beste bana ere bai, eta 6 pilota galdu ditu, eta 4 pilota galdu ditu azkenerako. Janirek egindakorik ez du izan, 2 pilota galdu ditu, eta urdinetan ere datuak onak dira, galdutako gutxi Mariak, bat Saketik falta egindako bat, eta beste 2 ere bai tantoak jokoan ziren bitartean, orotara 3 beraz, eta egindakoak 5 tirusak ez, eta bana irekita eta pilota atzean lagata, eta Alejandrak ere gutxi galdu du, pilota bakarra hain zuzen ere, eta 2 egin ditu, bata Dejadaz eta bestea pilota atzean paratzearen ondorioz. Partidak 40 minutu eta 55 segundoko iraupena izan du, eta beraz puntua eta azken emaitza 22 eta 19 izan da. Crespo Perez, izatez La Madrid Perez bikote titularraren alde, eta eurek lortu dute txapelketan behen 2. puntua gaurko garaipenari esker. Eta hau esan da, maila nagusian ariko diren pilotariak atera dira azkenengo beroketarik egitera Tolosako Beotibar pilotalekuaren kantxaren barne aldera, ikusten ariko zareten gizan, eta geuk atxeden aldi txikitxo bat hartu aurretik, gogorarazi nahiko geniztueke partidak izango duen kombinazioa zein den. Batetik ariko dira atzo agoitzen aritu ziren bezala elastiko gorria soinean daramate Laiera Iturriaga eta Ane Mendiburu, eta aurkari Urdinez aurreko asteetan puntuak lortzetik gertu izan diren, baina garaipena eta beraz 22. tantoa egiterik izan ez duten Natale Aranburu Lazkaotarra eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika izango dituzte. Gaurko puntua garrantzitsua dateke bikote urdinarentzat, eta atzoko garaipenari segida beste puntu batekin, beste garaipen batekin eman nahiko lioke. Iturriaga Mendiburu bikoteak gaur elastiko gorria soinean duela, jantziko duenak elastiko gorria soinean duela, jokatuko duenak, barka. Hauxe beraz, gaurko 2. partida, sailkapena berehala errepasatuko dugu, partida hasi baino zertxo bait lehenago, orain tarte labur bat hartuko dugu, eta berehala izango gara berriz ere, sailkapenaren gora berak zertan diren aztertzeko prest. Oraintxe gara berriz ere beraz, Tolosako Beotibar pilotalekutik.
Hemen gara bueltan berriz ere pilotazaleok Tolosako Beotibar pilotaleku ederretik eta esan bezala sailkapenari gainbegiradatxo bat ere emango diogu azkar-azkar. Atzoko agoizko partidaren emaitza sartua dago sailkapenean, baina berez eguneraketa bat ere egin beharra dago. Bihar 8garrena jokatu behar zuten Barrokalek eta Arrastiak eta Iturriagak eta Mendiburuk, baina biharko ez denez izango Zazpinarekin egongo dira partida jokatuen kopuruan berdinduta, baina puntu kopuru ezberdinarekin gaurko partidaren ostean. Barrokalek eta Arrastiak 7 jokatu eta bakarra galdu dute, 6 puntu dituzte beraz eta 50 puntuko aberaxa. Iturriagak eta Mendiburuk ere 6 jokatu dituzte, gaur 5garrena lortzeko aukera izango dute, berez 4 dituzte eta 31 puntuko aberaxa gaurkoaren aurretik. Urrizte Infantek eta Orbegozok ere 6 jokatu dituzte, baina 4 puntu lortu. Iturriagak eta Mendiburuk bezala 2 punturekin dira hauek. 6 jokatu dituzte baita Aranburuk eta Mujikak ere, gaur 3. puntua lortzeko aukera izango dute. 7. partida izango dutenean Oskozek eta Agirrek ere 7 dituzte. Oskozek eta Agirrek gainerako aurkariek baino bat gehiago dute eta Barrokalek eta Arrastiak beste 7 jokatu eta 2 puntu lortu dituzte, -23 aberaxa dute eta 6 punturekin eta 6 partida eta puntu bakarrarekin dira orain arte, -54 aberaxarekin. Eneritzarrieta eta Leire Galeano 7 punturekin, 7 partidarekin beraz. Gaur jarriko dira Iturriaga, Mendiburu, Barrokal, Arrastia eta Oskoz Agirreatzo eurek jokatu baitzuten 7. partida eta gaurkoaren ostean lider jarraituko dute Maik eta Amaiak, baina 5. puntua luketenarekin ere, baina 6. puntua luketenarekin ere, are 2. postuan sendoago Iturriaga eta Mendiburu, eta gaurko garaipena oso garrantzitsua Ruiz de Larramendi Mujikarentzat eta Natale Aranbururentzat. Aurreko partidetan maila txukuna eman dute, behar bada elitzateke astakeria maila txukunetik gorakoa eman dutela aipatzea ere. Garaipena ez dute batere urrun izan, baina azkenean 22. egin ezin da geratu zirenez, gaur sentsazio hobeak lortu, hobeak pilatu, maila bian ez egiteko aukerarik ez baitzieten eman aurkariek eta horiek lortuta, horiek sentsazio on eta behar bada maila bian baino hobe horiek lortuta hobeto eta lasaiagoari izango dira gaurko partidan ez ezik. Baita falta zaizkienetan ere, gaur hemen egiten dutela ere. Natale Aranbururentzat izango da partida nagusi honen lehendabiziko sakea, badator zaleen txalo artean Lazkaotarra sake ateratzera, hasi da Tolosako partida nagusia. Mendiburuk sakeari erantzun dio, eta oraintxe Maida sartuko da jokoan atzera. Ezkerrezane jaso Natale beko posturatik kantxaren erdialdera ireki, Iturriagak bien tartera, Maite geutxi eta gero Anek atzera, luze Maite geraman, Anek ere luze, atzelariak eusten eta orain txasi dira jokaldiak amaitu nahian, ekin lanean Iturriaga eta Aranburu, batez ere Iturriagaren jokoa izan da tanto amaitzeko arriskurik handiena izan duena orain arte. Natalerentzat aukera garbia izan daiteke hau. Ezkertzearra ona da Biaurandi aranketara jokatu dio jerari, jaso Leizarrak jaso, Maite atzera, Ane sartuko da jokoan bien tartera, gaizto doakio Maiteri, baina honek ere ekartzeko ez du aparteko arazonik izan bidean, atzera Jerak, ezkerret bostetarritik Maitek jaso, Ane sartuko da ezkerrez azkenerako, ezkerre ala eskuin ezarekin sartu zalantza egin ostean, Zabaletik bildu eta iristeko denboraren eman dio, atzerik aurrera etorri behar ostera ere. Pilotari eutxi Natalek atzera, frontizer dira baina lauterditik eutxi eta Aranbururi sartzeko aukera kendu gainera Ane Mendiburuk, Maitek ere atzera luze eta baita Anek ere, lehendabiziko tantoa da jokoan eta jada 2 minutura hurbiltzen hasia zaigu kronometroa. Luze Jerak, Maitek bezalatxu. Anek Zabalean jokaldia, kantxaren erdialdera azkenean, dejada aukera etorri zaio Nataleri, txapak xaxatu du baina
pilota hori ez dela txapa gainean izan. Txapa azpian baizik, bat eta huts, lehen da biziko tantoa beraz. Iturriaga Mendiburu bikotearentzat 2 minututik gertuko tantoa izan da, piloteatua eta aski gogorra. Eta beraz, Nataleren pilotaka da horrek atera duen txapa hotsaren gatik. Gorriek lortua. Bat eta huts eta ez dakit errepikapenaren ondorioz ikusterik izango zenuten. Gorriek zebide hartu duten tanto egin orduko, Jon Uriak duen piloten saskira jo dute eta beste bat ateratzea erabaki. Hauxe izan da Jeraren partidako lehen da biziko sakea, Maitek ongi eutsi dio eta gero Anek 3 terditik atzera, 4 terdi ingururaino arrotu. Maitek eraman, Jerak ere luze atzera, hemen inorreztako barkatzeko eta lehen da biziko tantoak erakutsi digun bezala, ikusten dugu edo ikus genezake partida gogortu ere egin daitekeela, oso atzelari sendoak dira nola Maite ala Ane eta ez eren okerrik ez dutela behintzat ez diote bat ere beldurrik partida gogortzeari, gogortu behar den kasuetan eta aurrelariak ere tantoak bukatu nahian izango direla zinuka daiteke eta beraz partida ona ikus dezakegula esateko moduan ere bagara. Bigarrena lortu dute Iturriagak eta Mendiburuk. Jeraren izango da, ondorengo sakea abiatu da Bizkanaga sake ateratzera, eragin dio punpa pilotari eta jarri du ondorengo tantoa martxan Maitek jaso, baina aukerarik ezin kendu. Bien tartera gaizto doa, berari sartzeko agindu dio oihu baten bidez Maitek Nataleri, aurreraino etorri da Ane eta pilota gozoa atzealdera kargatu asmotan. Bien tartera Jerak, bientzako pilota egokia izango zen azkenean Natalek jo du eta hor erori egin zaio pilota Ane Mendibururi, ez da oso ohiko auartearra pilotak galtzen ikustea, pilotaren bat galtzen ikustea, baina hor bebera joan zaio pilota, behar bada arrotzeko intentzio ere bazeramakeen pilota hark eta azkenean indar handiz jotzen diren horiek ezin badira kontrolatu gorako bidea, baina beherako egiten dute askoz ere errazago, bat eta bi eta beraz tantoa bikote urdinak lortu du. Sake luzean Natalek, Anek ezin bueltatua, sake gaiztoa zen. Binako berdinka eta markagailuan hortxe duzu jokaldia tantoa, hobe esan da. Tanto laburra errepikatuta, atzeraka etorri da Ane pilota eraman gura, baina ezin izan du, Bina beraz, markagailuan. Behar bada, Anek alakoak eraman ohi dituenez, eramateko moduko sakea zela ere esan egiteke. Erdi-erdikoa baitzen, hau ezkerrera, baina lehengoa bezain gaiztoa, hau edarki jaso du baina. Maite etorri da aurrera eta aurretik atzera jokoa zamatu, kargatu. Anek jaso eta bien tartera gaizto bildu gainera, txokoan barrena. Zabaletik moztu Jerak. Natalek eutxi, Jerak bipareta baina asko zabaleratua eta horre jokaldiako intentzio oso garbia ikusi diegu Maiteri. Etzen txarra aurrera etortzen denean ere badakigu ark gainerako pilotari askok bezala arriskua izan baduela, handia gainera, baina kasu honetan aurrera etorri da jokaldia egiteko grinatxu zen oso grinatxu ere ez zaizkio baina gauzak nahiko zituzken bezain borobilatera. Hiru eta bi Gorriak aurretik markagailuan berdinketaren ostean, txoste egin dio pilotak Maiteri baina jaso du azkenengo lauzar arte pilotalekuaren ezaugarriei tamaina hartzearen gibeletik. Bien tartera Mendiburuk, atzera gero Maitek berak, Anek zabalera, atzeraka dator Natale eta bikain bildu.
Punpagoran. Ezker zeharruna zabal aldera jerak, Natalek bildu eta bien tartera gaizto jarri. Azkenean ez da jarrera ononean sartu ane. Eta horrexegatik eratu da apika pilota eraman ezinik. Hortxe errepikapenak erakutsi digun moduan. Bien tartera intentzio erabatekoz bildu du pilota Natalek eta lortu du aurkarietako batek sartu denan hemendiburuk alegia zalantza egitea, jarrera gozoa izan ez denean behartuan sartzea eta baita horren bestez tantoa lortzea ere. Irona markagailuan sakeari bikain erantzun dio orain uartearrak eta gero ulatearrak berriz ere bien tartera, baina bizi eta indar handian Anek eutxi, aurrera etorri da irutardiraino Maite eta bereak ere pilota luza jarri atzeko kuadroen inguruan. Iturriagak bien tartera bildu. Eta Maite gatzeratu luze-luze. Anek berak ere. Atzelariak piloteoan eta aurrelariak orain arte jokaldiak egitera sartu ezin da, ausartu ezin da. Maitek urrundik jaitsi, baina hori ere bikain egiten baitu Eulatearrak eta oso baita jokaldi eraginkorra bere jokorako. Ezkerretik zabalaldera bideratu du jokoa, jera ere atzera ekarrarazi du, baina bikain bildu. Atzera pilota Inarrosi astindu eta bere buruari kokatzeko denbora eman bien tartera orain Natalek jaso. Baina jerari sartzeko aukera kendu ezin, txokoan utzi du Leitzarrak. Atzetik aurrerako bidea egin ahal izan du Maitek eta ongi jaso du. Gero zabalean utzi du pilota jerak, baita Natalek ere dejadaren bidez. Iturriagak eutxi, kantxaren erdian Natalek. Anek ere jaso, atzetik aurrerako bide laburtxoa eginda. Oraingoan zabalera Anek berak jo du, aurrean dira lau pilotariak, txokoan utzi du Natalek. Eta baita tantoa lortu ere, tanto piloteatu bikaina izan da. Mugitu eta bene-benetan bizia hasieratik eta azkenean Natale Aranburu Lazkaotarraren jokaldi horrek erabaki du. Tantoa urdinentzat izatea 4-3 markagailuan Aranburu eta Mujika aurretik. Este tanto bat dago jokoan, pilotakadek erakusten digutenez. Maite gatzera luze-luze. Eta baita Anek berak ere aurrelariak sartu ezin da, atzetik aurrerako bidea egin du Maitek eta orain ere jaitsi. Batzuetan gainera kolpe azkenuner arte gordetzeak ez du horretan zer egingo duen laguntzen eta gero aurrean izan du jokaldirako amua eta bikain asmatu du, birritan ez du pentsatu eta txokotik zabal alderantz jokaldi ederra egin du, bene-benetan matematikoa izan baita. 5-3, Nataleren bide jadak eman dizkiete, 4. eta 5. elkarren segidan bikote Lazkaotar Eulatearrari. Eta sakera dator Natale bera, sake gaiztoa ezkerrera, Anek ezkerrez eutxi eta jaso. Txokoan barrena luze, atzetik aurrera etorri behar izan du Anek, kolpea tira bai, gainean izateko beste indar. Ez dio eman baina hor atzetik aurrerako bidea egin behar izateak berez bakar, txokoan azken unea izan daitekeenean sartzea eta azkenean hor behartuta eta makur egin da, okartuta sartu da. Eta ez da beraz, ikusi duzuen moduan eta txapautxa entzutearen bidez igarri ere guk bezain ondo pilotakadaren norabideari eta jotzeko guneari igarriko zenioten moduan ez da gainean izan eta beraz 6. tanto egin dute Aranburuk eta Mujikak sake gaiztoa eraman beharrekoa eraman ezin da geratu dena eta orain jerak berak begida dautxarekin baiezkoa
Haneren baiezko keinua etorri da ostean, eta 7 eta 4 arekinetan beharra ikusi dute, garai honean eskatu dute atxedena, urdinak joaten hasiak baitzaizkie markagailuan, eta beraz etorri dira atxeden setera, partida lehen da biziko biderraz geratze da, Iturriaga eta Mendiburu. Beste tanto bat dago jokoan, Aranburuk atzera, eta Mendiburuk eutxi. Luze, Maite Mujigak, Anek eutxi, eta jokaldia, Mendiburuk, luze, Atalek eta Anek eutxi bien tartera, Maitek, atzera Jerak, eta luze gero Maitek. Mendiburuk eutxi, Mujikak ere bai, bien tartera jaitsi Jerak, Natalek eraman, Jerak luze, boleaz sartu da gero Maite eta indarrat ni eman dio pilotari, Jerak eutxi eta gero Maite aurretik atzera. Anek jaso, Mujikak ireki, ona dezker zeharra, baina txaparen goiko ertza aukituko zuen antza denez, berandu adierazi du Jon Uria epaileak, eta horrek gu geu ere harrapatu gaitu erabatez ustean ea non izan den. Joeragatik ere ikusi da botea ez dela erabat naturala izan eta behar bada horrek ekarri izango zuen txapa jotzea, bestelako jarrera batean egiten baitu gora boteak berak. 4 eta 7 beraz. Markagailuan. Erdi-erdiko sakea Jerak, Maitek jaso, eta gero Anek eutxi Nataleren zadaukera garbia, txokoan barrena luze, Jera atzera etorri da, Aneri laguntza eskaintzearen, oraingoan ezkertzearra zabalera, bildu hanka kontrakantxan jarrita zituela Jerak, eta gero jokaldi egiteko aukera etorri zaio Nataleri, txapazpira joan baina, 5 eta 7. Bejadarekin aski abila dela erakutsi digu gaur Lazkao Tarrakala egindako tanto bibaditu, eta orain ere beste aukera garbi bat etorri zaio, eta buruz ibiliagatik ere aurrez galdu duena ere bide beretik galdu du. Bejada egiten hasi denean kanpora txapazpira esan da, txapazpira joan dago baten bidetik eta baita hau ere. 5 eta 7 berriz ere hurbildu zaizkien markagailuan. Urdinak gorriei eta estudia gauzak. Anek atzera. Orain ere luze eta zabalera, Maitek ara joan beharra izan dezan, bien tartera bildu eta gaizto jarri, baina Anek ederki atera du. Maitek luze eta Anek berdintxo, aurrelariak ikusle eta gogotik lanean, aurkariari piloz da txarragoa jarri asmodan atzelariak, orain txasartuko da. Atze aldera etorrita, iruterdira etorrita Natale. Pilota gaiztoa jarri ezkerparetan, Anek jaso. Maitek zabalera, Jera ere gibelka dator, iruterditik eraman eta berriz ere aurrealdea zaintzera aurrera etortzen denean badakigu oso arriskutsua delako, baitakigu oso arriskutsua dela. Maite orain gainera etorri zaio, baina
gainetik kentzeko baliabideak ere baditu. Ezkerzearra ona izan da, Zabalera etorri da kontragantxaraino azkar asko Natale, baina biltzeko denborarik gaztio eman. 6 eta 7 markagailuan bikaina izan da ezkerzearra, asko zabaleratu da. Denbora tarte oso laburrean eta oso azkar, eta tantoa lortu dute Iturriagak eta Mendiburuk, eta gainean dituzte aurkariak partidaren hasieran bitan dago zuloa zabaldu dute, ondoren bina egin dute. 3 eta 2 jarri dira aurretik Iturriaga eta Mendiburu, 3 ere joan dira, eta ordutik aurrerako 4 tanto elkarren segidan egin dituzte. Aranburuk eta Mukikak 7 eta 3 arte, eta orain beste 4 eta hutseko partzial bat sartu diete, eta 5 eta hutseko ere bilaka lezakete. Jerak eta Anek. Maitek ezin izan dio eutxi, eta ez da ohikoa izaten alako pilotak. Maite alako pilotak altzen ikustea, hor atzera etorri da, aburrerago edo atzerago kokatu etzekiela, eta gero ezin izan du pilota behar bezala eraman 7 markagailuan, eta 5 eta hutseko partziala lortzearekin batera harrapatu dituzte markagailuan gorriek urdinak. Eta hemen bestelako bide bat ere hartu du partidak. Hasieran eurak izan dira nagusi, aldea oso nabarmena ere ez da izan, hori garbi gerabedi hasieratik. Ekarri diete desabantaila hori urdinak, eta gero berriz ere aurretik jarri dira, eta orain ez ere zean utzi dute bigarrenez Iturriagak eta Mendiburuk aldea, eta bi bikoteak izango dute tanto honen buruan aurretik jartzeko aukera. Zazpinako berdinketa hau puskatzen den garaian hain zuzen ere. Zabaletik sartuko da Natale, bien tartera bildu, ezkerreratu ere eginda pilota, Anek makurtu eta jaso. Nataleren keinua, eta Maitek luze atzera. 5 eutxi Anek. Bien tartera Maitek, Jerak ireki. Eta berriz ere dejada egiten hasi da Natale. Hau ere txapazpira joan zaio ez dakit, ez ote den tematuta egongo, dejada egin nahi izatearekin baino gehiago behar bada, egin behar izatearekin Jera aurrean izateak ez baitu horretan askorik laguntzen. Atzo ere aipatu genuen, atzoko agoizko partidaren emisioan Jera aurrean izateak berez sorraraz diezaiokeela zalantza aurrelari aurkariari, eta horrek daramala era sutsuagoan aukera garbiak ez direnetan ere asmatu behar izatera. Eta galdutako honetan Natalek galdu duen 3. pilota honekin aurretik jarri dira markagailuan bigarrenez, 2 eta huts aurretik partidaren hastapenean izan, eta gero Iturriaga eta Mendiburu. Eta etenaldia amaitu aurretik, Jon Uria epailearen gana jo duanek, gorrien gustukoago pilota baten bide eurek tanto egitean. Hasieran atera duten hori atera nahi izango dute. Oraintxe pasadio Maitek pilota sakera etortzen abiatu berria den Jera Iturriagari. Eta ea bada zer ematen digun tanto honek, gorrien materiala kantxan dela. Maitek sakeari erantzun dio, Jerak atzera, badara mazama pilota horrek, baina ederki jaso du Maite Ruiz Elarramendi Mujikak. Aurre aldean jokaldi egin, Maitek atzetik aurrerako bidea egin beharra izan zezan, gero Zabalean aurkariak nahastu berriz ere Zabalean, baina orain honetan aurrez baino luzexiago. Zabaletik bildu Maitek, eta gero Zabaleko dejada horrekin denok ez ustean harrapatu, eta tanto bigaina lortu du Jera Iturriaga Leitzarrak batekoz bestera, eta atzetik aurrera jokozkan utzi dute erabat mugiaraztearen ondotik, eta mugiarazi behar izan, eta gero Maite ez aukera etorri zaionean ez du barkatu Jera Iturriagak egin ohi duen bezala. 9 eta 7.
Hauxe izan dut, hau ere aipagarria da bada, hauxe izan da. 9-7 hauxe. Jerak amaitu duen lehendabiziko tantoa. Sakez ere oso da fina eta nik uste baliabide horri etekina atera nahian etorria izango dela gaur hona Tolosara, baina Maiteren erantzun sendoek ez diote horretarako bidera ikusten. Bejadak bai ordea. Bigarren bat, aurrena Maiteri lanak atzealdean jarri, eta gero aukera garbi etorri zaionean atzerik aurrera etortzen hasi da Maite, baina eramateko beste esfortzurik ez du egin, ezpaitzatekeen iritsiko. Abiatu izan balitz ere. Bejadaz egindako bitanto beraz Jera Iturriagarentzat, eta 10. orotara Gorriz ari den bikotearentzat. Txost egin dio pilotak sakean Maiteri, baina jaso. Eta hor asko baztertu zaio Aneri. Zeina pilota horri erantzun ezin da geratu baita. Azken unen arte gordena izan dugu kolpea eta behar bada hainbeste itxaroteak bihurtu du pilota Makur. Jasotzeko prest baitzegoen, baina askotan azken unen arte gordetzeak ere tartean ezkerpareta baldin bada ez du horretarako laguntza askorik ematen, eta lehen kolpean pilotari segitzea izaten da halakoetan onena. 8 eta 10, orain ere odolkiak ordainetan eman dizkio Anek Nazaleri, pilota baztertu zaio. Eta ez du eramaterik izan, 11 eta 8 iritsi dira lanerdietara. Iturriaga eta Mendiburu. 24 minutuko lanaren ondoren. Oraintxe pasadio pilota Maitek Jerari, eta badator Leitzarra sake ateratzera. Eta ez din sakea jaso. Maitek ezkerrera atena nahi izan dio, baztertu zaio, eta azkenean horreskua behar bezala saltzerik ere ez dio izan pilota horri Eulateko atzelariak. 12 eta 8 sakez oraintxe amaitu du bere partidako lehendabiziko tantoa. Jera Iturriaga Leitzarrak. Luzer jarri du sakea Iturriagak. Maite gueltatu ezker zeharra Zabalera Jerak. Bien tartera gaizto bildu Natale, Ganek jaso. Eta gero atzera. Berriro ataka esan dio Maitek Nataleri, eta hori egin du, erasora jo du Lazkaotarrak. Orain Maitek atzean jokoa kargatu. Anek eutxi. Berriz ere bien tartera gaizto. Aranburuk, Anek atera ezkerparetatik txokoan gero, baina iristeko denbora ere izan duanek. Txokoan Maitek ere, Jerak ireki eta Jera heldu da, eta pilota ireki ere egin du. Zabaletik gero ezkerrera Anek, eta luzeago atzealdetik are atzerago Maitek horren ostean. Mendiburuk ezkerrera, eta Maitek kantxaren erdialdera. Jerak bien tartera bajatu. Ezkerrez eraman Natale Aranburuk. Oraingoan Zabalean jokaldia, eskuinez sartuko da Maite. Eta bikaina oiuaren bidez adierazi dio lagunari berarentzako zela pilota egokiagoa, eta bikain jaso du. Txokoan utzi du orain bertan da Maite, baina atzera Sota Manoz zeutxi Ane Mendiburuk. Txokoan orain geldi geratu da, eta tanto ederra lortu du Dejadaz, ez da behar bada gaur ikusi dugun Dejada sorta guztietako doiena izan, baina tanto egiteko balio izan du Maiteren azken honek, eta 9. eman dio beraz bikote urdinari. Azken tanto honek 9 eta 12. Beraz markagailuan.
Aranburu etorriko da sake ateratzera. Atera du. Neri gainera etorri zaio, baina bikain atera du. Maitek luze zabalean barrena. Eta gero dejada ederran, Mendibururena. Atzo agoitzen ere alakoren bat egin zuen. Eta gaur ere bai hemen Tolosan. Ederra izan da benetan jokaldia. Atzedik gaur ere etorri da. Maitek egin ohi duenez kolpea azken unera arte gorde du. Eta dejada bikaina atera zaio Uharteko atzelariari. 13 eta 10 eta berriz ere gorriek atera duten pilota kantxara. Sakeari Maitek erantzun dio. Gero bien tartera Jerak, Maitek eutxi. Eta hanek ere txokoan egin nahi izan du zerbait. Dejada hauet zaio aurrekoa bezain ondo atera. Lurrean oinak zituela eta ezkerrez aldez edo moldez eskua sartuta pilota zabaldu du Jerak, baina jotzeko hartu behar izan duen jarrerak berak salatzen du. Ez dela pilotaka da hori eroso eta gozoiotakoa izan behartuta eta nondik jo duen ikusita defentsa egiteko abaizik, al bezala bertatik kentzeko abaizik, zabaltzen hasi da. Nahi gabe behar bada eta azkenerako barrutik kanporainoko bidea hartu du Jeraren azkenengo kolpaketa horrek. 10 eta 13. Eta beste tanto bat jokoan. Hanek luze atzera. Eta baita lauterditik laburrago txokoan barrena. Maitek ere azkenengo lauztar arte aprobetxatu duanek eta Maitek jaso. Dejada hona zen. Aukera etzen txarra. Txapa tantoa urdinei eman die baina. 11 eta 13 oso urrunetik sartu da dejada honetan, baina alakoak ere bikain atera oizaizki Jerari. Gora xeago behar zuen, baina arruan tanto izateko moduko izan zedin kolpaketa horrek, pilotaka da horrek. Elkarren segidan bi pilota galdu ditu Jerak, bata behartuta eta bestea erasoan xarmanki galdua, gainean izan balitz pilota zalen txaloak jasoko baitzituzken dejada saiakera horrek. Beste tanto bat jokoan, 11 eta 13ko emaitza markagailuan dela. Atzelariak piloteoan, aurrelariak ere izan dute, luzimendu txikerrerako tartetxo bat, eta orain atzelariak pilota jo eta jo. Jerak ere joko aurretik atzera kargatu du, bosteterditik Maitek eraman bai, kolpea tira bai, baina gainean izaterik ez doi. Eta 14garrena lortu dute Iturriagak eta Mendiburuk, eta hanek beste pilota baten bila jau du, orain atzelaria da. Pilota aldaketetan bikotearen erantzukizuna, bikotearen zama hartzen ari dena bere gain, eta beste pilota baten bilatera du, ezkintuzke harrituko. Pilota are biziago baten bila joan izana, Jeraren joko oldarkorrak eta sake benetan pozoitxuek horretarako aukera ahalbidetzen baitiote bikote gorriari, eta bistakoa da hemen bote handiagokoa dela, bote arrogoko pilota dela hau. Bote arroagoko pilota dela hau, eta beraz urdinenez gorrien jokorako komenigarriagoa ere izan daitekeela. Natalek ezkertzea arrakantxaren erdialdera, Bipar eta Jerak, gero jokaldia ordainetan Natalek hanek eutxi, eta gero atzetik aurrera etorri da hanek pasatzeko utzi dion zirrikitu txiki eta estutik Maite, ezkerrera hanek, eta Maitek pilota horri eutxi dio. Atzera luze, besoa luze egin da Jerak, boleaz Maitek jaso eta gaiztotu gainera. Kantxaren erdialdera ireki Jerak, ez du dejada doia egin batere. Natalek sotamanoz sartu da gero Maite, eta dejada gero Jerak, boti boleaz eutxi hanek. Natalek ireki eta hau bestea baino hobea izan da, gero hor zabalean kolpe hartu du. Armaien eserlekuetako lehen hilararen
babesgarri Lakarreta Arrizko horren kontra eraketa kexu da, baina jokoan jarraitzeko moduan izango da. 14 eta 12 eta bigarren ez etorri dira aulkira. Mendiburu eta biak. Garai honean eten dute partida, baina ez da bakarrik taktika kontua izan, jeraren inkesaren ondoriozko ere izan daiteke eten aldi honen eskaera. 12 eta 14 bai, kontuak ondo aipatzen hasian nintzen, zuzendu aurretik eta orain ikusten ari gara berriz ere partidan sartu direla hasierako tarte hartan bezala Maite eta Natale, 2 eta huts partidaren bilakaera zein izan den adieraziko dizuegu jarraian. 2 eta huts hasi dira aurretik Jera eta Ane, ondoren bina egin dute, 3 eta 2 ere jarri dira aurretik bi nafarrak, Iruna ere egin dute, gero Natalek eta Maitek markagailuan, hortik aurrera lautanto segidan, 7 eta 3 jarri dira aurretik Lazkaotarra eta Eulatearra, 7 ere izan dira, atzetik aurrerako 5 eta hutseko partziala eginda Jerak eta Anek, gero 10 eta 7 ere jarri dira aurretik, 13 eta 9 ere izan dira aurretik aur gorriz diardutenak, eta gero 13 eta 9-kotik 10 eta 13-kora egin du partzialak, bitanto ere egin dituzte segidan urdinek, 11 eta 13 jartzeraino, gero bat horriek 14 eta 11, eta beste bat orain Aranburu Mujika bikoteak 12 eta 14 gaude beraz markagailuan. Natale Aranbururen sakeka iztoak jarri du ondorengo tanto hau jokoan, Anek eutxi. Natalek bien tartera, honi ere behar bezala erantzun dio Anek, ezkerrera berriro. Uartearrak bueltatu, Natalek zabaleratu, txokoan utzi du pilota Jerak, eta gero Maitek ireki. Zabalotetik bildu eta bere buruari jokatzeko adina denbora eman Jerak, gero Anek atzera, Natalek kendu da paretik eta Maitek gozo-gozo jo du atzea aldera arte, baita Ane Mendiburuk berak ere. Anek luze, akurtu da jaso, behartuta zioakion pilota hori Maitek, eta gero azkarri behar, pausoka, pixkanaka, atzeraka, eta azkenean erantzun ezin da geratu da. Maite Mujika 15 eta 12, berriz ere tanto egin dute, eta euren pilota biziago ura. Aurrez atera berria duten pilota hau, bigarren hause, aterako zuten seguruenik Jerak eta Anek 15 eta 12. Ondorengo tantoa dago jokoan. Maite sartuko da zabalera. Ane atzeraka dator eta honi bai, aurrez Maiteri ez bezala iristeko eta pilotari eusteko denbora eman dio. Natale sartuko da kantxa erditik, atzera. Luze eta indarrantian. Anek eutxi. Eta beko jarreratik ezkerzearra irekitzen hasi da Natale. Aitzitik kontragantxara joan zaio. Bera galdu duen. 4. pilota izan da hau, etzen aukera txarra, baina lehen ere aipatu dizuegunez, beko jarrera hartatik egiten diren jokaldiek altuera behar izaten dute gainean izango baldin badira, eta jokaldi horrek horixe falta izan du, intentzioa etzen inondik inora txarra, altuera pixka bat gehiagok, mesede handiagoa egingo bazion.
Eta sake gaiztoa gero Jerak, 16 eta 17kotik 17 eta 16 eta 12kotik 17 eta 12kora etorri gara. Iturriagak sakez egin duen bigarren tantoa. Saketik zuzenean aurkariei sartu dien bigarren tantoa izan da hoxe. Eta garaipena 5 tantora besterik ez dute. Atera du sakea, gure gaizto doa baina Maitek jaso. Jerak ireki. Zabalean barrena luze jarri du pilotan Natalek eta hanek eutxi. Txokoa esan di hor Natalek Maiteri, txokoa zaintzera abiatu zedin, baina azkenean erdibidean geratu da, bien tartera bidaliko ziotela iritzita eta asmatu egin dio. Pilotari hartuko zuen norabidea, tantoak jokoan jarraitzen du. Ikusiko duzuen moduan. Zabaletik, zabalean bertan dejada Jerak, baita Natalek ere. Jerak eutxi. Eta Maitek atzera aurrean zenan eta atzera etorri behar azkar, lauterditik atzera gazetorrela. Jasotzerik ez du izan. 13 eta 17. Pilota gada bigaina. Maitek atzean paratua. Eta berriz ere, Nataleren eta Maiteren gustuko pilota kantxara. Maitek amaitu duen bigarren tantoa izan dause. Ikusiko zenutenez, pilota atzerantz bideratu ostean lortua. Maitek atzera luze pilotari eman nahian, astindu nahian. Hanek berak ere bai. Aranburu sartuko da atzera. Hanek ere Zabalera. Mujikak bezalatxu, gero bien tartera Hanek, horre eskarparetan ez da sartu pilota hura. Zabalera Maitek, bere tokitik aterarazi du, Jera. Hane etorri da aurrera. Eta Natalek berriz ere dejada egin nahi izan du. Eta huere etzaio atera. 18 eta 13 markagailuan. Natalek galdu duen, 5. pilota izan da azken hauxe. Atera duzakea Jera Iturriagak. Maitek jaso. Eta Hanek atzera. Baita Maitek berak ere. Luze Hanek eman nahian. Bien tartera Maitek, Hanek eutxi. Eta gero Zabalera. Maite Mujikak atzera kadator. Jera, neri pilota bat kentzearen, lana arintzearen. Txokoan dejada gero oso gaizto joan da eta bigarren botean jaso du Maitek. 19 eta 13. Dejadaz 3 tanto bukatu ditu, hauxe izan du. Dejadaz amaitutako 3. Jera Iturriaga. Aurrelari Leitzarra bilak. Eta atxeden setera etorri dira Natale eta Maite. Epaileari atxeden eskatuta. Euren bigarrena dau ere, bina etenaldi eskatu du bikote bakoitzak eta hemendik aurrera azken txampan sartzear da partida. Honezkero sartu espaldin badago. Natalek eta Maitek orain hanka sartzeko lizentzia txikiagoa, lizentzia gutxiago izango dute. Eta hanka sartzeko aukera gehiago baita
gehiago hankasartzeko Jerak eta Anek alere ez dut uste. Akats askorik egin nahian izango direnik, hemendik partida bukaerar arte. Iturriagarrena izango da ondorengo sakea. Atera du. Maitek eutxi. Jerak bien tartera. Maitek eraman. Kontragantxatik bildu Jerak. Iturriagak berak irekidu, baina ez da barruan izan. Kanpoan baizik, Jerak galdu duen, 3. pilota izan da hau, eta berriz ere, 14 eta 19koa egin eta batera. Pilota aldatzea eskatu diote epaileari. Natalek eta Maitek. Atera du sakea. Jere Iturriaga, Natale Aranburu, gana Mendiburu bueltatu, gero bien tartera, eta aurrera etorri da Ane bera, jaso, eta gero aurretik atzera. Natalek, Anek honi ere eutxi egin dio. Aranburu katzera, Anek luze eutxi eta euste azkain baita kendu ere. Jerak oraintxe, sartzeko moduko pilota egokiagoa izan zezan, azkenean atzera bideratzea erabaki du. Orain beste aukera garbi baten aurrean egon liteke, berriz ere atzeraka dator Maite. Eutxi eta berriz aurrera etorri. Laurak oso dira elkarren gainean eta aurrean, baina gehiegi arriskatu nahi gabe. Jera behar bada joko praktikoa egitearen bidetik, tanto gutxi falta zaizkiela jakinko duelako. Etzen aukera txarra Natalek mozteko izan duen hause. Txapara joan zaio, baina 24 garaipena. Bi tantora besterik ez dute Jerak eta Ane Mendiburuk. Sake gaiztoa, zeina erantzunik gabe geratu den, 21 eta 14. Sakez Jerak amaitutako 3. tantoa izan dause. Eta bakarraren faltan dira asteburuan jokatu dituzten 2 puntuak lortzeko ez dute asko behar, eta Saketik arriskua duela jakinik, Sakeari etekin atera eta eman nahiko dio bukaera partidari. Txalo artean bere partidako azkenengo sakea egitera datorren Jera Iturriagak. Kantxaren erdialdetik abiatuko da. Hau ere ezkerrera bilatu nahian. Jaso Maitek piloteoak erabaki lezake behar bada partida. Bien tartera arrautzia, baina gainera etorri zaio Maiteri. Nola nahi ere den Jaso. Bipareta asko zabaleratua Jerarena, eta gero Anek bizik gaizto bildu du bien tartera, eta Jera ere konturatu da zabaleratutako pilota horrek ez duela nahi izango zukeen beste etekin izan. Horre garrasitxoa entzun diogu laurra, baina nik uste zabalera darrandiagoz jo ez izanaren damuagatik atera izango zaiola garrasi hori, 14 eta 15 eta 21, eta Sake hau ere erantzunik gabe geratu da. 16 eta 21 beraz.
Lanean jarrai dezan eskatu dio aurrelari batak besteari, Jerak Aneri eta animoak eman sakera etorri aurretik. Maitek Nataleri, haupa Natale oiuaren bidez. Anek jaso, barruan da pilota kontrakantxatik bildu Maitek eta hau ere gaizto doa, ekarri alere. Garaiz abiatu ostean, Anek berak, gero Zabalera, gainera datorkio Jerari, baina jaso atzera etorri eta gero. Natalek zabaldu, dejada ona Jerarena, lehen da biztiko botean iritsi da Maite, gero Natalek azelari lanak egin behar, berriz ere aurre aldera dator, eta Zabala zaintzera abiatu da. Jeraren intentzioa zein izanen zen sumatu orduko, baina behartuta iritsi da eta jokaldi batari beste alakoxe batekin, beste jokaldi batekin erantzuna izan dio. Txapan bete-betean jo du, hala eta guztiz ere, 22 eta 16. Asteburuan bi partida jokatu dituzte elkarren segidan, atzo arratsaldean Agoitzen eta gaur goizean Tolosan Jerak eta Anek, eta asteburu benetan borobila izan da Nafar bientzat. 2 puntuak lortu dituzte. Eta okerraz banaiz, 5 punturekin jarri dira, ezta? Sailkapenean Jera eta Ane hementxe dugu, eta behar bada azkar errepasatzeko baliatu ere egin dezakegu. Orain elkarrizketak egin, aurretik etorriko zaigun aukera hortxe duzue. Hala bai, 7 jokatu dituzte, eta 5. lortu dute gaurkoa gabe baita atzokoaren eguneraketarekin sailkapena. Alere lider jarraituko dute 7 jokatu eta 6 irabazik da Barrokalek eta Arrastiak. 2. postuari puntu bat gehiagorekin haren nabarmenago eutxiko diote Iturriagak eta Mendiburuk. 3. 6 partida jokatu eta 4 irabazik eta Ruiza Infandek eta Orbegozok jarraituko dute. 4. 7 jokatu eta 2 punturekin Aranburu eta Mujika, Oskoz eta Agirreren egoera berean, eta hor 4. eta 5. puntuak eta hor 4. eta 5. postuak tantoko puruak aberaxak erabakiko ditu, eta 6. eta azken postuan 6 jokatu eta bakarra irabazita. Arrieta eta Galean azkar errepasa ditzegun partidak utzi dizkigun zenbakiak. Jerak egin du 4 pilotarietan gehien, 8 orotara, Sakez eta Dejada Ziruna eta atzean eta pilota zabaltzearen bidetik beste bana ere bai. Anek 2 tanto egin ditu, bata baztertut eta bestea Dejadaz, eta 4 pilota galdu ditu, eta urdinei dagokienez Natalek bien tartera 3 tanto lortu ditu, Sakez eta Dejadaz 2 ere bai, eta baztertuta beste bat ere bai, orotara 8 beraz, galdutako 5 pilota izan ditu, eta Maitek 2 egin ditu, bana Dejadaz eta pilota atze alderantz bideratuta, eta 3 pilota galdu edo utzi ditu eraman gabe. 49 minutu eta 20 segundoan gertatu dugu guztia, eta azken emaitza 22 eta 16 izan da, Jera Iturriagaren eta Ane Mendibururen alde, eta hau esan da, atze aldera joko dugu, elkarrezketa setera eta baita emankizunari bukaera emango diogun tokira ere. 4 protagonistek zer dioten entzun behar dugu eta. Hementxe ditugu irabazleak, neskak eskuak ziren zuen kezkak, baina gaur ez zaizuen nabaritu atzo jokatuta zendozenik. Bueno, disimulatzen saiatu ez, egia da, nabaritzen zela bizkat ez, atzo iluntzen jokatu ezen eta gaur goizen berriz etorri behar ginen, eta bueno, gorputze gointzan nabaritzen zuen, baina hemen denantzat die partiduko horrek eta segi beharra zeon. Gaur atzean maite zenuten eta aurrean ere oso jokaldi gile ona da Natale, eta horrek berak nik uste hasieratik utzi duela garbi partida gogortu zitekeela, baina zuek jokaldien bidetik eta askotan eutxita lortu duzue partidari buelta ematea, eta euren joko bolada onari eten puntua jartzea ere bai, askotan lehen zatian bereziki eurak izan direlako agintzen.
Bai, badaki maite hortarten da honen, eta eune daukenen berak manejatzen dula pixka partidu, ez? Oso pilotari da, alde batetik bestea oso ongi moitzen du pilota, eta Ero Natalek aukera dunen, bukatzen du, ez? Gaur oso guztua haitu dituguk bota ditun txapa pareoik, eta guretzat arnasgune izan die. Eta zeure jokoan ere etekina atera ahal izan duzu, jokaldi asko bukatu baitituzu, Jera. Bai, hala da ez, guztua, konfiantzakin atzoko partiduk nik uste konfiantza bai eman diula eta gaurre hori pixkoan agaritzen zela. Eta hane atzean maite izateak beti badaka reutsi behar izatea eta beste pilotakada bat gehiago jotzea, baina batzuetan bizkarra ere erakutsi diozu eta atzean izan duzu denbora askoan. Bai, badakit maite atzelari kristona dela, lan hainbarga ginula, eta saiatu naiz aurreko kuadrotara eramaten pilota, nik uste dut lortu dutela, eta hor Jerak tanto gakitzeko. Eta bukaeran pilota are biziago bat aterata, zuen jokoarentzat haren mesedegarriago izan da hori, eta pilota aldatu duzuenetik aurrera, tanto bakarra besterik ezin izan dizuete egin aurkariek, eta 22. zuzenean joan zarete. Bai, hor pilota aldaketak ere gure alde indu, hala ere azkeneko tantotan bere pilotakin ibili gara, ze hobekigo sartzen zen eskutan, eta puntua lortu dugu. 2 egun 2 partida eta 2 puntu asteburu borobila, bigarren zarete oraindik liderrengandik puntu batera, lidertza ere hartzeko aukera izango duzu, datozen asteetako puntuen arabera, horrek konfiantza emango du, eta sendotasuna ere bai, bikote sendoa zarete bestela ere, baina puntuak lortuta pozik izango zaretela pentsatzen dut, eta are sendoago txapelketan zehar jarraitzeko asmoarekin. Bai, puntua lortzea konfiantza ere ekartzen du, eta nabaritu da atzoko partidu erabazi eta gaurkoan ere lortu dugula. Eta bikote gisa ondo funtzionatu duzu gaur ere. Bai, hori ere asko egiten du, komunikazioan eta ongi biltzen gara frontonan, eta nabaritu da hor. Hemendik aurrerako partidak ere ez dira errazak izango baina. Ez zaiak izanen dire denak, nahiz eta igual puntukin margen gehiago izan guk, lan hain barra da. Eta gaur ere, Naroa etxeko lonea gogoan ari eskaini diozu garaipena, txapelketa guztia ere bere omenez, ari gara jokatzen hemen, eta berriz ere pentsatzen dut, asteburua ez da gozoa izan, eta hura ere une oro izango zen dutela partidan zehar gogoan. Hori ez, asteburu zaila izan da guretzat, baina bueno, atzo esan nuen bezala, partido eta tanto eta bai txapelketa guztia beregatik. Hori da. Hori da ez, bukatzeko bai esan nahiko nukela, guri tokatzen zaiu aurpegi ematea, baina hemen atzen familia handi badao, denak berdin nahi dienak sufritzen, eta nik gaur bereziki muxu handi bat hor atzen ikaragarri sufritzen nahi dien, eneritz, tortzai burura, Oiana, Maili, Natale, Maider, Iraide denak daude hor. Begira eta bereziki gaur, eta aipamenik ez dulako egin hola zehazki, baina besarkada eta muxu ikaundinak, piontzat, Maialenentzat eta Sagrariontzat. Maite ditula eta beraiekin gaudela. Hori da, haiekin gaude eta Naroa ere izango dugu eskerrik asko neskak eta galtzaileak ere badatoz. Neskak hasieran hartu duzu alde pixka bat, baina gero ezin izan duzu partida irabazi. Sí, así hemos empezado un poco, pues bueno, manteniéndoles ahí, hemos cogido la ventaja, pero bueno, es lo que tiene estos partidos y estas parejas, además Jera y Ane, pues bueno, están jugando muy serio también y la verdad acertando muchísimo, ayer ya lo demostraron, igual al principio les ha costado un poquito pues eso, el cansancio de ayer, pero bueno, luego ya han cogido todo y ya se han andado mejor y nosotros pues bueno, esa mala suerte de algunas chapas y que ha sacado muy bien también, yo he fallado ahí otras pelotas y nos vamos sin el punto, pero contentas, hemos hecho pues bueno, buenos tantos y a seguir para adelante. Hasierako tanto luzek erakutsi dute partida gogorra izango zela eta zuek lanerako beldurrik ere etzen utela, bigarren zatian behar bada hasi da partidaren intentsitatea jaisten eta hortik aurrera ere txapek eta jokaldiak kanpora edo txapazpira joateak utzi zaituzte jokoz kanpo, gogotik saiatu baitzarete. Sí, yo creo que bueno, intensidad le hemos echado en todo, queríamos hasta el final, no nos hemos rendido porque nos veíamos también bien como para jugar, pero pues bueno, ellas han acertado, ellas nos han sabido mover o han terminado los tantos mejor y eso que a ellas también les ha sonado alguna chapa, pero así son los partidos, así que sin darle muchas vueltas, zorionak, que ha sido buen partido el de ellas y adelante.
Lehengo astean Maiabian ez zenuten bikote gisa ondo jokatzerik izan, pilota legura ere ez zinetela goitu besteak beste, baina gaur atera duzue horko arantza, gaur hobeto funtzionatu duzue, eta galduta bada ere, sentsazio hobeekin joango zarete etxera. Bai, azkenen aurreko asteburu nik uste ez genula bate gure maila erakutsi, eta bueno, horrekin geren pixkat zehatu, baina gaur nik uste sentsazio bekin gaitu gehala, naiz eta puntu ezata. Nik uste ondo jokau deula, eta naiz eta puntu ez lortu alde horretatik ondo. Eta jokaldi askotan, txapak eta txapazpiak askotan aurkitu dituzu, Natale? Bai, egi esan nahiko txapa eman ditutela gaur. Etzan atatzen igual buru neukena, baina intentzia bat zeon. Eta behaiek reukide hor behaien suerte txar puntuei txapa batzukin, eta guritu gauzeigu baita ematea. Txapelketaren ligaxka bukatzetik gertu dago, baina beheko zuloa oso interesgarri dago, oraindik beste partida batzuk falta dira, eta hor Leirerekin eta Naroarekin berdinduta zaudete puntuetan, eta dena erabakitzeko dago oraindik. Bai, behaien kontrako parti uste gaina azkena daukeula, eta dana eman barkoa falta zizkigun 3 partidutan puntuk atatzeko eta semifinaletan eoteko. Eta hori ere, sailkapenaren egoeraren arabera, erabakigarria ere izan daiteke, bikote zuzena izango duzu eta lehia horrek berezik zuentzat, akaso garrantzi gehiago izango du. Bai, azkenen lehenengoa irabazin genien, baina erakusten nahi dioz pareja dien eta nolako partiduk iten nahi die eta irabazteare zaiengoa. Horren aurretik baina beste partida bat duzue eta hori ere ez da erraza izango. Bai, 3 partidu uste gaitze zaizkigula, eta danak gorgorrak izango die eta puntuatatzeko lan handien barkoanak. Eta Maite, nik uste gaur denok izan dugula buruan, Naroa, puntua ere berari eskaini nahi izango zenioten, ez da posible izan, baina besarka zinezko bana emango diogu familiari. Bai, azkenen ez da egoera erreixa jokatzea atatzea eta burue beste toki batzutan baita eukitzea. Pena handia da gutzako olako zea bat eta jolastea etortzea baita ere, baina beha bihotzen eukita eta naiz eta ez irabazi beha eta zakordatzea hasieratik eta beti eraman behar deula gukin eta hoxe. Bidea egiten aritu da, baina oraindik ere bidea badago egiteko eta bere omenez egingo dugu aurrera. Sí, es eso, estos partidos complicados, pero no solo de hoy, sino que ya llevamos todo este tiempo con ella, que no nos ha faltado, por eso la tenemos siempre ahí y vamos, en el corazón desde luego que no nos falta. Y eso, todo el equipo, todo a dos pillota, desde las más chiquis, padres, todas las compañeras, todas las que formamos a dos pillota y ya sabemos lo que son estos momentos y solamente nos queda mantener esa fuerza que Naroa nos ha dado y nos ha transmitido siempre, no perder esa sonrisa que ya nos ha tenido ahí y yo cada tanto ves su foto y está con nosotras y va a seguir estando por siempre. Hori da, berarekin gaude eta bera ere gurekin dago eta halaxe egongo da. Eskerrik asko neskak eta ondorengo partidera arte. Eskerrik asko. Hauexek bi gautzaien hitzak eta Maitek eta Natalek oraintxe aipatu dutenaren bidetik gogoan dugun Naroa oso kolte gogorra izan da asteazken iluna barrean jaso genuena, 27 urterekin utzi gaitu eta ez genuen espero baina azkar joango zenik hau guztia, Maik igandean elkarrizketak egiten ari gintzaizkiela aipatu zigun, gaizki zegoela eta animoak bidali zizkion, baina hain azkar zurrunbilo, hain handia pasako zenikuk inondik inora, ezken ezakeen espero, hala pasada, gogoan zaitugu Naroa eta hemendik aurrera ere, txapelketa honetan zehar izango zaitugu eta honetan ez ezik baita ados pilotaren ibilbidean ere. Eta hau esan da, bihar beste partida bat izateko bazen Zumarragan, hain zuzen ere, lidertza jokoan ez zuena izango, gaur puntua lortu tailerak eta Anek bihar irabazi izan balute ere lider jarraituko zuketelako Maik eta Amaia Arrastiak, baina azkenerako partida hori bertan bera geratu da, datozen asteetan 3 eta 2 jaialditako, 3 eta 2 jardunalditako asteak izango ditugu, asteburuak izango ditugu, urrengoa bete-betea izango da, ostiral, larunbat eta igande izango ditugu partidak, lehendabizikoa, lehenik hitzordu
lehenik itzorduetan datorkiguna ostiral arratsaldeko Altsasukoa izango da. Arratsaldeko 5:30 aurrera jokatuko da hori, ez dut hemen eskuan bertako kartelik eta bertako informaziorik, baina maila nagusiko txapelketaren bi partida izango dira, eta jakin biharko bertan bera geratu den jaialdi horren informazioarekin amaitzeko, partida horren berri ere izango duzuela, partida horren data berriaren informazio ere izango duzuela hemendik lasterrera, sare sozialetan eta komunikabideetan. Zumarragako jaialdi hori finalerdietara iritsi aurretik jokatuko baita, berez jaialdia Liga fasaiari baitagokio. Besterik ez beraz gaurkoz Tolosatik, hauxe izan da gaurko Tolosako inauterietako jaialdiak eman duen guztia. Ondoko hitzordua ostiral arratsaldean Altsasuko Burunda pilotalekuan izango dugu. Ordura arte, izan ongi, eguerdion Tolosatik.